Nik uste dut, konfinamento garai honetan, jendi gero dela herriñen erosten, eta danontzako egon dela lana, dendaientzat, asko hobeina, beste tamaino gehiago, eta alde hortatik positibo izan dela. Eta, hemen jendi geratzen badao denda danantzat eta igual gehiontzate bai, nire ustez. Danak itxien egon nian, herrian jendiak gehiago dira. Zer informatzen zian kola hori ez? Ez? Jendi herrian gelditu da bako. Habitutik kanpoa gelditu dianian, itxien gelditu dianian, ikusi da herrian jendia badaula. Egoera hau ikusita, gu beti izate dena hemen gabela prest, etortzean jendiantzat eta aldanik onduena beti zerbitzeko prest. Aldeun kalidad honenakin. Nik lehenengo gueltan nola harrituta balen nintzen, harrituta ezin ginen aliau, ezin ginen aliau, hola golpean zan dana, hola, eta danak esan di berdina, guk kartzen furta almazenetik ane, kontu iguala. Dana zala, exagerazio igua bezala. Beti kostiente izan naiz, nik beti izan dut. Gure dendata diala azkenan, eguneroko gauza berri ikusten jendea, igual, gauza freskua, gure amitza frutak indar gehiena, indar gehiena dakaula nik uste. Eta letxuga, porruak, olako gauzak, beti eukidu movimentu handia eta egun hauetan gehiago handik idatzen zen hori. Bestalako ere bai, hor moitxu zen gehiago. Konuka papela diala, horrek gainak ez norra joan zen, konuka papela faltazian da nian, da zeta. Eta hori, baina bai, anabarren zen danak hemen dilezuela. Hemen on gehala, lehen hori, momentu berri zante momentuetan hemen on gehala eta oine, aldata pixkata izan. Horri uste joan, maila baten, dandana dezaila izango, baina pixkat. Uste joan bertako erosketa eta gure eta zaioko handaten ditzen jentia eta hasieran pixka bildurtuta, ze susto handia izan zen, hainbesteko jendetzak dendan derrepente eta baina aldan ondoena zaila gu egiten eta ustet lortu deula. Hemen geunden lehen hori, hemen egon geha, eta hemen segitzea deu, eta guk herritarran beharra dakau, baina iruditzezat oin konturatzeko modua izan dela herritarrak ere gure beharra badakela. Orduan, danon artean, nik uste heldu behar ginukela herriko merkataritzai eta gauza hauei, zaila hori merkatu danon artean.